Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta hurbiletik saioarekin aurrera jarraituz gaurkoan abesbatza kontuak izanen ditugu mintzagai musika munduan ibilbide izan duen pertsona baten etxeako Fermin Iriarte, arratsaldean eta ondo etorria Saioa telebistara beste. Baita zuri. Bueno, baita zen pixka bat zure pertsona ezagutuz, Nafarroako iparraldean. Ni Zugarramurdin, bueno, ia mundu guztian ezagutzen da Zugarramurdin. Zer eran behar du Zugarramurdin buruz. Herri ezaguna, herri polita, herri xarmanta, eta han sortu nintzen, eta, bueno, gero handik hasi nintzen nire bizitzaren. Bueno, ni beti izan naiz persona askizabuz bat, txikitatik nintzen berdin. Ni Zugarramurdin ere, ez dakit, ni oroitzen naizena da beti jostetan, eskolara batzutan ez nintzen gaten, maisuak ematen zizkidan izugarrizko golpeak, baina ni beti, bueno, eta jostatu, inauterietan hemendikara tanborrakin jotzen, beti nire mundua hoi da. Beti jolasten, beti zoriontsua, eta ez dut bertze behintzat txikitatik. Zertara jolasten zineten Zugarramurdi aldean? Bueno, Zugarramurdin badakizu, aroa zela, eta ez dakit zer hartzen zen, gero barrikak ere, ibiltzen ginen barrika gainetik, eta gero pilotan. Pilotan ja txikitatik, genuen ja etxeniketarrak, etxenike profesionala izan zen, remontista, eta gu ibiltzen ginen paleta eskuz eta gomazko pilotan. Eta frontonean, egun guztianan. Nola gogoratzen duzu garai hartako eguraldia eta duela gutxi ere beste pertsona bat izan zen, ez oso urruti dagoen beste herri batekoa, eta garai hartako elurteak oraindik handiagoak izaten ziren, ez oraingo eguraldia bezala. Bueno, Zugarramurdin erraten duzu elurra eta hoi. Claro, han itxas ondoan dago, eta egiten zuelaik berala xaurtzen zen, han ez ditu. Eta hotza, orai dela ez dakit ganden urtean eman zuten, zela Nafarroako herri epelena, Zugarramurdi dela. Beraz, klimaldetik beti goxo ibili Bai, zarete, beti, udan eta hola, bero zakarra egiten du, ezea eta hoi, baina nik alde hortatik elurrak eta hoi ez ditut ezagutzu, ez? Bueno, behintzat, bai, nik egin ditudan lan horien artetik Zugarramurdi adibide lan bat dut Zugarramurdi 4 urtaroak, dena argazki guzia 4 urtaroetan. Eta neguan elurrakin mendiak ateatzeko izan nuen suerte urte hartan, baina deitzen ninduten Zugarramurditik, bada elurra gaten nintzen bere alaxe eta igual eguardirako elurra pist ja gaten zen, baina alde hortatik ez dut, uria eta hoi bai, baina ez. Osongi, Zugarramurdi oso herri berezia izan da, ez? Nafarroa da. Oso herri berezia da, sorginen herria, nola bizi izan duzuzuk hori guztia? Bueno, han, sorginen puntu hau etorri da berandua. Gu ibiltzen genuen, gu bizitzen genuen gehiago kontrabandoa. Kontrabandoa, txikia ginelaik, igual aitak, aitamak, hartzazu astoa eta eraman behar duzu bereko bentara, burra, mantekila eta zerbait, gero handik hartu, eta baziren bi bide batetik Guardia Zibila bali maziren, hor daude orduan bertzealdetik, eta gehiago zen kontrabandoi, eta genuen guk ere, gaur paste behar dut, pasten genituen laupitokeri, gauza, baino, sorginen baino gehiago, haize gehiago kontrabandoen afera. Beraz, sorginena hori geroxeago ezagutu zen, zuek hautzara nahi bidez, ez zen ekiten hainbeste herren inguruan. Keba, sorginen mundu hoi guk, nik behintzat, ez genuen sobera horri buruz hitz egiten, eta gero badakizu,
etorri da bai turismoa, bai gero historiak ere, historia egiten dutenak ere gero Logroñoko afera hura ere berriro landu da, zorionez, eta gero sortu ziren pertsona batzuk, Zugarramurdin horri buruz lan egin zutenak, gero Baroja eta hori denak, baina hori da gure garaian oraindik etzen. Geroxago etorri zen. Geroxago, bai. Zu txikia zinenean, zertan egoten zinen pentsatzen, zerekin amesten zenuen izatea handia zinenean, lanbide bat bat zenuen buruan, edo gero denborarekin irakasle izatea erabaki zenuen? Bueno, hombre, anekdota bezala, estudioak han Zugarramurdin ginelaik, pues badakizu, apezak edo kaputxinoak edo jesuitak gaten zirelaik, baten bat gaten zen seminariora, eta igual zu, baino, eta hango gure ametsa zen, han segitzea, nekazaritzan, eta ni oroitzen naiz, nire amazenak erraten zidan, igual noiz bai gaten nintzen hor loitera aita eta main erdian, hango atzera txiki-txikian nintzelaik, eta pues, ni handia naizelaik nahi dut izan aita amarekin lo egiteko. Eta bueno, pues igual hoizen ere ametsa, aita izan amaikin lo egiteko, baina ametsa konkreto bat egitan, izango zen, pues, hango denak bezala, edo nekazaritza eraman, edo igual ostatu bat hartu, baina hala, ez. Inguruan zenutena. Bai, bizi normala. Eta, karo, ni Zugarramurdi utzi nuen ja 14 urtekin. Ganginen, gu maizterra ginen, eta, karo, etxea ja ari zen zahartzen, eta nagusiak ez zioten saldu nahi nire gurasoei. Eta ni pentsatzen dut bazekilako nori saldu, eta orduan zerrantzuten, erosi etxe bat aizkunen. Baina, ni aizkunen gatena izan aiein etxera, eta hori sartu eta punto, baina nire bizi guzia dago Zugarramurdin. Baina ni 14-15 urtekin ja utzinen, eta gero gaten itzen bakantzetan. Beraz, 14 urterekin Zugarramurditik atera zinen eta Iruñera etorri zinen ikastera? Bueno, sartu nintzen egon nintzen seminarioan. Alsasun, gero filosofia Zaragozan, eta bueno, eta gero hor filosofia estudioiekin ematen dizute titulua maisua izateko, konbalidatzen da. Eta gerduan da utzi, eta gero ikastola, San Fermin ikastolan, badakizu, garai hartan orai dela hasieran izan zen, balima zenuen titulo baten bat, eta gero euskera jakin, eta gero banakin, suertez, bai maisua, bai ere banuen kiroletarako titulo txiki bat, gero musika emateko, Jesus Atxak hartu bituzten bere alaxe, eta hor nire bizitza, gero Madrilen egon nintzen ere ikasten kanto, izan nuen beka, Nafarrako gobernuen aldetik beka bat, eta Madrilen pastu nituen 3 urte zoriontsuak ikasten, bai kanto, ere lagun batzuekin sartu ninduten konstruzionese kontrataz goizean egotekoan, eta gero Madrilen nengoelaik gelditu nintzen pilotan Espainiako txapelduna, eta ganintzen mundialetara Uruguaiera, eta, bueno, gustora, eta baino gaineran pelotariak ibiltzen ginen, hemen, ez dakit, adibidez, Iruñetik Barcelonara, ez dakit nora, gaten ziren taxi batean igual 8 persona edo, handena bidai guztiak edo Talgon, edo Hegazkinez, edo, giren mimatua ginen, oso ongi. Eta gero ikastolan, eta punto. Errantzi daten han Madrilen. Madrilen, gelditu zaite, hombre. Hemen baduzu zure masterako ere badugu lana, Korte Inglesen edo nahi duzun tokian, gero zaude koro nazionalean sartua, egiten alduzu lana, gelditu zaite mental, ni etorri nintzen unat, eta ez naiz damutu. Ni gelditzen baliman nintzenan, seguraski gaur egun ez nuke idatzi zen, seguraski Zugarramurdiko liburua, Zugarramurdiko lanak, ez izango seguraski koroak, eta ez naiz damutzen
Ez, ez. Berez gaztaro polita, ez? Bizi Bai, izan zenuen bai, eta bai. leku desberdinetan. Hori da. Bai. Osanki. Bueno, horretaz den gaztetan errebeldea izan zara? Ni izan naiz, eta izango naiz. Ni injustiziakin, baino eguneroko injustiziakin, ez zaizkit bat ere gustatzen. Eta naiz, erraten den bezala, ez naiz violentoa, baino ez dut aguantatzen injustiziak eta baino gainera injustiziak ikusten ditugu edozein tokitan, ez bakarri politikoen artean. Hoi dudarik gabe, aspaldi utzi dut politikoen afera, eta, batzuk haindik badira, diru nahiko desenteak, baina, Eta, adibidez, musika arloan, ikasketa arloan, badira eguneroko injustiziak eta horregatik idazten dut maiz enkartasal direktor, egunkarietan, erraten diate, baina zergatik sartzen zara, ezin dut, orduan erran behar dut, bai pilotan igual gertatzen den, kiroletan gertatzen dena, koroetan gertatzen diren gauzak, edo bai federazioan dela, ez nago konforme egiten diren gauzakin, eta ni isiltzen alnitzen, baina ez idatzi behar dut, eta nik uste dut hola jarraituko dudala. 14 urterekin atera zinen etxetik, eta nomada xamarra ibildu zara, ez? Bizitzan zehar, leku desberdinetan egon zara bizitzen. Bai, Madrilen, gero Zangozan, han ezkondu nintzen, eta gero Iruñan. Eta Zugarramurdin. Eta Zugarramurdin, bai. Osongi. Eta nolakoa da hori hainbeste lekutan bizitzarena? Aberasgarria da? Leku desberdinak ezagutzarena, jende berria? Bai, dudik gabe. Ni naiz aski herrizalea, baino ez zaita jola bertzetokietan bizitzea. Adibidez orai, erraten badiate, Madrilen moldatu nintzen primeran, bertzetokitan ere bai, gero Iruñan ere bizi naiz gustora, eta orai pentsatuko nuke, igual astokari bat erraten dut, baina pentsatuko nuke, orai etxe txiki batan Zugarramurditako, irian ere, karo, iria Iruña den bezalako, Iruña herri bada. Herri handi bat. Eta hemen dituzun medioak, eta pentsatuko nuke, herria gatera edo hemen Iruñan ongi bizitzen da, ongi. Herrianan, pixka bat gelditzen zara, pixka bat baztertua, zure lagunekin gero da bertzegai, zure lagunak ikusten duzu, ari direla zorionez, zoritxarrez, hiltzen, eta ni lagun bat hiltzen zaidanen gelditzen naiz hortan bai, eta nire lagun nauniz hil dira Zugarramurdin, eta Iruñan duzu, horregatik moldatzen naiz edozein tokira. Berdin zaiterean Ekuadorrenan oianean bizitzea indioekin, berdin zait. Gustora gai nintzen. Lana eta bizimodua, bizitza uztartzarena nola eraman duzu zure bizitzan zehar? Bizi lan egiteko edo lan bizitzeko? Gaizki da erratea, baina ni lana gustatzen zaita, ni gehiegi. Hombre, gauza bat erranen dizut, 36 urte hauetan, ikastolan egon naizen 36 urte hauetan, ez dut egun bat bajartu. Eta ganaiz sukarrakin eta gauzekin. Ni hortarako naiz, orai koroekin berdin langilea beti erraten dut. Ni baino musiko nagoak aurkituko duzue edozein tokitan. Baina ni bezein langilea gehiago, hainbertze behar bada, gehiago ez. Orda niretzat lana da bizitza, lana. Ni lagunak edo nik alferrak, ez naiz razista, bat ere. Hola. Baina langileak alferrak ez ditut aguantatzen. Alferrak, biziuntan lana egin behar da, langilea izan behar duzu. Bertzenaz, alferra direnak, ez aizkit bat ere gustatzen. Eta alde hortatik, lan gehiago eta zorion zuagoa. Beraz, esandakoa kontuan hartuta, asko gustatzen zaizu zure lana, zure lanbidea. Hori da tema, gustatzen zaizkidalako nire lanak.
pues, ibili naiz, pues, irakaskuntzan, irakustea gustatzen zait haunitz. Horregatik dut ere gurasoekin bertze koro bat erakusteko, eta beti berritzen, Eta gero, bueno, pilotan lana ez da izan, baina izan itzen ere profesional, zure gauzak, gero musikan koroa, Zangozako koralda, San Fermin koroa, bertze gurasoen koroa, osea, nire bizi guztian egin dut nire gustoko gauzak. Hori ere bentaja dut. Igual, fabrika batean ez nuke pentsatuko berdin, kasu. Nik erraten dut, nire gustoko lanak egin ditu dalako. Alde horretatik zorte handia izan dut. Suerte, izugarrizko suertea. Baina izugarrizkoa. Eta beti nire gustoko gauzak egiten, eta oino gainera dira lan aberasgarriak, beti egon behar duzu gauzak berritzen, irakurtzen, beti, eta orduan, hori, gustora. Adinarekin aurrera eginez, bizitzaren ikuspuntua eta ikusmoldea aldatu egin zaizu zuri ere? Bueno, ez dakit, ni oinarrizko puntuetan berdin pentsatzen dut, adibidez, niri beti gustatzen zaita honiz bidaiak egitea, eta ibili naiz munduan zehar bidaiak egiten, gustatzen dit gauza berriak ikusi, eta ni segitzen dut ilusione berdinakin. Eta orduan alde hortatik, ni behintzat personalki, eta hoi erraten didaten erekin ibiltzen diren, jo duzu, orai dela 40 urte zenituen ilusioekin, igual, nik ilusioen ez dut galdu. Ikuste dut hoi dela, eta lehen erran duguna, zure gustoko lanak balin badira, eta ez naiz behin ere aspertzen, orduan nik pentsatzen dut, segitzen dut igual, nire adinakin lana egin behar dela atope, batzutan familiak, ondorioak familiak nabaritzen ditu, ordu gutxiago familiari, eta baina, barkatzen haute. Eta hortan ez dut aldatu, adibidez izaten altzen, nila desilusionatu naiz, eta egin ditut bizitzan ez dakitzen bat lana, eta baina gainera lanak normalean gehienetan dena doainik, kobratu gabe, borondatez, nagoia kokotaraino eta utzi behar ditut. Pues ni segitzen dut, beti gogoakin, gogoi, egun batez ilusione hori galtzen badut, orduan orduan hasiko naiz jubilatu moduan, kaskarrabias bat, edo ez dakit zer. Momentuz ez, segitzen dut atope. Horra izango nuke gogoa ere beste koro berri bat egiteko. Gustora. Arazori gabe. Bai, arazori gabe. Osasuna dudan bitartean, ni hemenago lan ta lan. Osongi, 40 urte luzez San Fermin abesbatzan aritzen zarela, konta iguzu pixka bat nondik datorren abesbatzekiko daukazun grin hori, nola sartu zitzaizun, musika irakaslea izateaz gain, hainbeste abesbatzekin hor aritzeko. Han ikastolan ordutegia orduan gelditzen ziren aurrak bazkaltzeran, eta bagenituen 2 ordu rekreoa eta hola. Eta sintzen karonik gan, eta bera 1975an, eta egin koro bat egin behar dugu. Eta sinitzen aurrekin. Aurrekin gero sartzen zara Europa puerikantoresekin, horrekin gaten zara Parisera, Bruselasera, Romara, ez dakit zer. Eta ari zara, eta aurrak segitzen dute, koro 40 personako koroa, mutikoak eta neska gehiago, eta gero hori gakizen aurrera, eta adinaia unibertsitatera gaten zirela, koroa segitzen zuen, hemen gaude, 40 urte gaudela. Eta orai ditudanak, koroan daudenak, gaztenak ditu 33 urte. Zaharrena 40 piko. Denak 10 urtetatik daudenarekin abesten. Eta gero, hor segitzen dugu, hasi ginen ere Europa kantatere egin ginen kideak, hor egin ginen Suizan, Austrian, Barcelonan ere egiten dituzen bilkeretan, eta gero konkursoetan, nahi gabe sartzen zara dinamika hortan, eta beti
nesken koroa. Beti, noizean behin izan dut zalantza baten, ez duzu nahi misto egitea edo. Ez, gu hartu dugun izena da nesken koroa, txuri koroa, eta egin ditugu 6 grabazio, 6 diska bat ditugu, eta hor segitzen dugu. Eta aurten, 40. urtemuga ospatzen ari garenez, Gabonetako kontzertu honetan, 21 eman behar duguna, udaletxeak antolatzen duen kontzertu horietan, etorriko dira, kanta batzuk gogorazteko eta laguntzeko abeslari hoiak, orduan biltzen gara jaia 40. Horai koroa da txikia, 12, baina 12 denak oso solfeokin denak, konservatorioko karrera batzuek badute, maila, eta hor ere, ezin utzi, noiz utziko dudan, hoi da galdera bat, zuk ez ditazu egin, baina nik egiten du, noiz utziko dut, ez dakit. Momentuz ez. Momentuz ez. Baina badakizu, edozein momentuan ja osasunaren aldetik, beharriko haindik saitzen duela ere pilotan jolasten, eta hor, lapala kortan eta dena. Eta ni pentsatzen dut osasun aldetik ongi nagoela, baina ere etorkizuna, ez dakit, momentuz hor gaude, eta bihar ikusiko dugu. Abesbatzanekin 40 urte ja eman dituzue, baina aurretik ere aipatu diguzu Madrilen ere izan zenuela aukera egoteko, Zangotzan. Karo, Madrilen Zangozako goralarenik egin nuen, egon nintzen hori ere 43 urte, oraia dago nire ikasle bat, zuzendaria bezala batzutan gaten naiz, laguntzera eta hola, edo ezin duela berak, edo abestera, edo gaten naiz, harreman honetan nago, askionak. Eta gero Madrilen hasi nintzenik koro nazionalean. Koro nazionalean orai profesionalak dira. Eta oino gainera abestu genuen koro nazional hortan lehenengo emanaldi garrantzitsua izan zen Kuenkan, Semana Religiosa de Cuenca. Eta han abestu nuen solista bezala, mezzosoprano batekin, mezzosopranoi dago munduan ja profesionala eta zer. Eta nire, baina nik nahiago dut hor ere personalki erraten dizut. Nik ez dakit abeslariek nola aguantatzen duten hainbertze saio. Nik ez dakit aguantatuko nuke abeslari. Ni naiz gustatzen zaiz zuzendaria izatea. Zuzendu, eraman, erakutsi. Baina hor, eta errepikatu, eta berriro, eta zakizer, eta aguantatu behar duzu zuzendari arraroa balima da, igual ni naiz arraroa, aguantatu behar duzu, nik ez dakit abeslari bezala aguantatuko nuke. Baina nire musikan, nire gauza da zuzendaria izatea. Hori da zure lekua, ez? Hoi da nire toki. Eta horregatik naiz hain zoriontsua. Ni disfrutatzen dut itxuski. Eta hor nago gustora. Aipatu diguzunagatik 40 urte luze hauetan, hainbat lekutara ere bidaiatzeko aukera izan duzu, ez? Bidaia. Bai, bidaiak. Egon gara Europan zehar, Estadoan, hasteko Nafarroan, gure artxiboan, gure kurrikuluna ikusten baduzu, egon gara 72 herrietan, Nafarroan. 72? Herrietan. Lehen gaten zen errex herrietara, badakizu. Zen, herriko bestak. Meza nagusian, koro eta konzierto. Boraia ez dute deitzen, ez dago diru eta ez dago gogoik ere, uste dut. Eta gero, puerikantores bezala, Erroman, Milanen, Lekon, Venezian ere egon gara, gero hemen Parisen, eta toki guztietan abesten, Bruselasen, eta gero Europa kantatekin Luzernan bialdiz, bidai zoragarriak. Linz, Austrian ere bai, Barcelonan, bidai, eta gero gure aldetik ateratzen genuen diruakin egin ditugu bidai batzuk, eta nire abestu dugu Tunezen, abestu dutela Habanan, eta, en fin, abes batza muitu da, zergatik muitu da, arrazoia erresa da horretzen. Hauek ikasleak ziren bitartean, zuten, Gabonak libre, bidaiak egiteko. Aste Santua libre. Eta uda libre.
eta da egiten direlaik ekintzak, egiten dira temporada horietan. Karo, gero ja, hasi ziren ezkontzen, eta ez dakitzer, Eta zailagoa da denbora ateratzea. Orai zailagoa, baina, karo, garai hartan bidaiak egiteko primeran, zituzen udan bilabete libre. Gero, kontzierto haunitza egiten dira ere Gabonetan, guk ere libre, aste santuan berdin, horregatik bidaia haunitza egin ditugu. Abesbatzen egoera, nola ikusten duzu? Aipatu duzu, lehenago 72 herritan egon zaretela Nafarroan, herri askotan ere, egoten ziren eta dira herri abesbatzak. Nola ikusten duzu hori dena, barrutik primeran ezagutzen duzu? Orai, dauden bezala, bere bizi moduan dauden bezala, bai ezkondua, bere familiakin eta bar. Egin ditugu bertzealdetik, hainbertze bidai, herrietara ere gatea, orduan ez da rokeria hori erratea. Behar ez digu bertzeko oroi egiten dien ilusionea, egon gara honitzetan, orduan guk orai. Prestatzen dugu, harreman onak ditugu Iruñako udaletxekoekin, kulturako departamentoekin, eta urtean bat edo bi konzierto serio, onak, bai musikaren aldetik, bai ekonomiaren aldetik, bai propagandaren aldetik, bi konzierto, gero konbenirako bai San Fermin txikiton edo bertze baten bat, eta guk jak ez dugu nahi gehiago. Prestatu beti gauza berria prestatzen, hori bai. Baina adibidez Nafarrako egunean, gaten ginen orai ez gara joaten. Dena dira irakasleak, 12 dira irakasleak, zubia badugu, ez dakit zer. Eta orduan, alde hortatik ditugu ekintza gutxi, baino guk aukeratuak eta guk prestatuak berezik. Eta kanpora begira, Nafarroan edo eta mundu mailan nola ikusten duzu abesbatzen egoera? Bueno, orai Nafarroan daude abesbatza haunitz, inoiz baino gehiago. Eta gero bakizue gertatzen den, kantuz eta ez? Badirela gazteak, konserbatoriotik ateratzen direnak, eta praktikak egiteko, eta ez dakit zer, hartzen dituzte koroak, eta sortzen dira bai eskuelas de musikako eskoletan, herrietan, eta orai daude inoiz baino koro gehiago. Orai maila badago beti bezala denetaik, ez? Eta horregatik, eta denik ikusten ditu zuzendari gazte haunitz. Beraientzat ere esperientzia bada, badira kursiloak eta horrela ikasketak egiteko, eta gero praktikan nahi dute hori egin, eta bai, haunitz. Maila, beti bezala, denetaik. Baino kantitateak koro haunitz daude. Denaen presentzia hori onuragarria, ez? Naiz eta denetarik egon, ez? Maila guztietako arlo guztietan bezala. Eta gero ikusten da zuzendariak prest daudela, hori ikusten da. Behar bada, ez dute izanen beraiek nahi duten koroa, baina ikusten da zuzendariak prestatua daudela. Gure garaian, zuzendaria edozein, edozein, konpasara eman, eta sarrerak eman, eta kitxo, baino, karo, zuzendaria bertze gauzak behar du. Sentimentuak espresatu adierazi, eta obra bakoitzaren mamia jakin, hori dena erakusteko abeslariei, eta orai dago jendea prestatuagoa, dudik gabe, hori bai. Oraintxe bertan, San Fermin abesbatzan beraz hitzordu berezia prestatzen ari zarete, Gabonetarako. Bai, Gabonetarako eskartzen dizut ere galdera hori egitea. Nik horregatik batzutan ekatzen naiz igual beti ere naizelako gauza berriak prestatzen. Horrek ere lan handia dauka. Adibidez, aurten 40. urtemuga ospatzen ari garelako, lehenengo partea izenburua da estreno de bilantzikos, Gabon kantak estrenatzen, orduan. 7 konpositore Nafarrak konposatu dizkidate 7 bilantziko, guretzat, guri dedikatuak, aurten estrenatzeko.
Orduan beti estrenoak, denak, kompositore famatuak eta denak, eta egin digute gustora. Eta gero ja bigarren partea da, pixka bat oroitu, ogorazi, ezagutu ditugun, guk daukagu artxiboan, jaia 200 gabon kanta, 200 gabon kanta, naseginen Potasa zen, Beriainen konkursoak, Iruñan, udaletxean, eta bar. Orduan ditugu gabon kantak apunta pala. Orduan, hoietaik, estimatuenak eta politenak hartu ditugu bertze 8-9, abeslari hoiekin abesteko batera. Eta aldu dire, etorri dira, bueno, izugarrizko ilusioenekin, hau nitzek errandiaten, nahi dutela berriro koroan sartu, karo, gauza bada, jeji jaja kanta bat, konzertu polito bat prestatzea, eta gero hau bukatzen delaik, gabon kanta bukatzen delaik, hasi behar dugu egunero, lan eta igual kantak zailak, eta arraroak, eta hau ez da, baina sartuko ginateke gustora berriz da ez dakit zer, ez dakit zer eginen, behar bada baten bat sartuko da. Eta orduan, aurtengo nobedadea hori izan da. Adibidez nik handen urtean egin genuen San Antonion, Kaputxinoetan, Iruñan, ari ziren ospatzen Kaputxino etortzetik 75 urte. Orduan eman genuen gabon kantaldi bat, bilantzikoa denak Kaputxinoa konposatuak. 7 badituzte 7, baina karo, hoi ere bilatu behar da, artxiua. Gero rai dela 2 urte ere egin genuen bertze kantaldi arraro bat. Baina aski polita atera zen, zoragarri atera zen. Titulatzen zen, Gabonak Gabon kantari gabe. Ez genuen Gabon kanta bat ere abestu. Baina denak Gabonetako mensajea. Justizia, pobrezea, maitasuna, hoi denak Gabonetako mensaje egiten den hoi, kanta horri buruz prestatuak. Eta, en fin, beti ez abestagatik betikoak, ez ja gaude ja pixka bat aspertuak. Eta alde hortatik, korok ere eskatzen diate, 12 horiek segitzen dute beti ditugulako gauza berria, bertzen da igual aspertuko ziren, eta gain ziren. Baina, bueno, eta hor ere lan egin behar. Bai, hoi da. Beraz, kontzertu ere zau izanen da 21-ean? 21-ean, bai, San Saturninon. San Saturnino zergatik, San Saturnino izugarrizko akustika duelako, akustika zoragarria. Guk ondarraren disko bat egin genuelaik, egin genuen lehenengo zatia, grabatua estudioetan, baina bigarrena izan zen hor konziertoi grabatua eta gelditu zen tokia da zoragarria. Eta gero jende hau nizgaten da, hortan ere suerte hona izan dugu. Beti jendea gaten da, beti, haunitz. Eta jendea gurekin dago, eta alde hortatik antolatzaile konturatzen dira elizak betetzen ditugula eta ematen digute beti kantaliak. Alde horretatik ere pozik, ez? Bai. Egiten den lanaren errekonozimendu hori, jendea joaten delako. Dudik gabe. Nik beti erraten dut, San Fermin koroak baditula lau zutabe edo lau laguntza eskerrako jei ailatu garela 40 urtetara. Bada San Fermin ikastola, dudarik gabe. Bigarrena da komunikazioko prensa, eta hori dena beti gurekin. Bai telebizioena, notizia berriak eman dituzte, karo, nik ere gaten naiz atetara, ezu, errantzazu zerbait. Gero publikoa, dudarik gabe, publikoa beti bete dituelako gure konzertotan, eta gero, bai gobernuko kultura arloko antolatzailek hoi ere bai, baina batez ere kultura departamento udaletxekoa, Iruñakoa, beti egon da gurekin, beti bai, baina karo, beti eman dizkigute kantaldiak, baina presentatzen banituen gauza berriak. Zer ekarri behar duzu aurten, baduzu gauza berri bat? Bai, pues bale. Orduan eskerrako hiei, eta orduan horiek izan dira gure laguntza garrantzitsuna, bai, zutabeak, bai.
Bueno, orain esku artean daukazuena kontatu diguzu, hemendik aurrera baduzu ez zer buruan, hortxe bazabiltza makinatzen zer gehiago etorkizunerako, edo baduzu oraintxe bertan nahiko lan, aste honetako kontzertuan. Hau bukatzen denean, Gabonetako kantaldi hau finitzen denean, hasteko ni mentalki atseden bat hartuko dut. Igual ez dakit izango den atseden konkretoa igual saituko dut, baina mentalki, jazta, pastu da berrogei. Kainen ere eman genuen kantzertu berezi bat, eta en fin. Eta harrapatu nauzu egin diazu galdera bat, harrapatu nauzu enorsai. Momentu enten garbi ez dakit nondik nora jokatuko dudan. Badut buruan gauza bat, baino alde batetik igual ditugu kanta batzut zoragarriak. Igual horiek errepasatu, edo bertzenaz daukat aste santurako kontzertu berri bat, baina hor nago dudan. Eta ez da errateagatik, neonek ez dakit ere zer egin den dudan. Baina momentuz deskantzatu behar dugu pixka bat. Dakiko nola gauden, astuntan ere jaiagunero ensaioakin gaude atopeia. Eta Bueno, abesbatzaren kontua alde batera pixka bat utzita, baina hala ere lotura baduena gizartearekin konprometitu beharra dugu. Hombre, karo, ni pentsatzen dut, koro nik behintzat, eramaten baditut abesbatzak, da, eta horregatik bilatzen ditut kantak jaze tekstua duten, behiratzen dut haunitz, ze mensajea, ze mezua duten. Eta nik uste dut, alde batetik egiten dugula, bialtzen dugu edo eramaten ditugu zorionak, ematen dugu bakea, ematen dugu maitasuna, ez dakit orduan, ari gara soziedade bat onago egiten, adibidez egon ginen hor abesten Nafarrako jauregian hor Alepoko uni eman ziotelaik, saria eman ziotelaik, egon ginen abesten. Eta karo, aurkitu genituen kanta bakeari buruz, kanta kamodioi buruz, ez dakit zer naturai buruz, Beethovenen kanta gizarteari eta izadiari kanta bat. Nik uste dut hori ere kantatzea, ari zara zerbait egiten transmititzen, balore batzuk. Errateko, eta zure kantatzea erran dute, horregatik bilatzen dut hauni, ni begiratzen dut hauni dia ze tekstuat eta ze hitzak dituzte. Natura, zaintzen dugu? Bueno, nik uste dut, nik ala pentsatzen dut. Behar bada egunero eta gehiago, baino hala ere falta da oraindik natura, ez dakit, zaintzen da, hombre, gaur egun gure garaian egiten ziren astokeriak ez dira egiten, zorionez. Baina gero bakoitzak, ni beti erraten dut, bakoitzak, ez, egiteko gure bizia, ez dakit, alaiagoa edo gustokoagoa. Adibidez, nik kaletik gaten naizelaik. Erraten ditut gauza txiki horiek. Normalean gauza handietan bai, ez dugu bai zuaitzak, kasu basoak, eta ez dakit zer zaintzen dira, adibidez gaten zara hori urbasara, dago dena zaindu, autoak ez dira sartzen al, ikusten da egiten. Baina gero eguneroko gauza, ni adibidez badut, ez dakit mania den, edo ikusten baduzu paper bat lurrean, total paper bat. Bueno, pues paperoi kentzen baduzu, paper bat gutxiago dagoela lurrean, eta bertzeak egiten badu berdin, eta bertzeak egiten badu gauza hortan, bueno, bai, nik uste dut bagoazela egiten dela, lehen baino gehiago bai, orain falta dela, baino egiten dela. Gero badakizu, ni programa eta horrela ikusten ditut, eta natura dira mendizaleak eta bar, uzen omen dituzten mendiak etxuna porkeria, ez? Hoi Everest eta mendi gutxi men daude, eta Euskal Herriko mendietan ikusten dira latak eta ezak ezer. Horre gero dira oso ekologistak eta ezak ezer, baina horrez dituzte porkeria guzia. Hombre, ni San Cristobalera gaten naiz,
maiz oinez goiti eta ez dago zikina, ez dago nahiko desen. Nahiko txukun, bai. Pentsatzen, niz aixe zikinagoa ikusi dut, lehen aixe zikinagoa. Eta gero Zugarramurdin ere, Zugarramurdi han mendiak ingurukoak ere garbi ikusten ditut, nik uste hortan aurreragoa zela pentsatzen du. Osongi bada ekite erantzuna baiezkoa izanen dela, baina bidaiatzea gustoko duzu. Boa. Eta ze bidai mota. Bai. Orai badut, buruan dut edo Boliviara gatea, altiplanoa ikustera, han banuelako lagun bat musiko askiona, eta han konposatu zituen kanta zoragarriak. Eta edo bertzen da Sudafrikarat. Ni Afrikan egon naiz animaliak ikusten, baino falta zaizkit hor kokodriloak eta horrela ikustea, eta horra omen dire, eta gero ere bada aspertuan nago badakizu zertaz, hori bai, adinekin nago kokotaraino, aeropuertuetan. Eta alde hartatik, eta orai badakit badela bidabioi, adibidez Sudafrikara Madriletik zuzen, baina adibidez Afrikara gateko, lehen, eta orai ere, Keniara gateko, Iruñetik Madrilera, Madriletik igual 8 orduan Amsterdam, Amsterdamen bertzere 8 ordu Nairobira, ni aeroportotaz nago kokotarai. Eta horiek igual kendu diate afizio pixka bat. Baina bertzenaz, niretza da bidaiak egitea, bueno, gauza ederren. Ze herrialde ekarritu zaitu asko munduan? Afrika. Bai. Egon naiz ere, bueno, Afrika kasu, Argentinan egon naiz bortzaldiz. Argentina da, Patagonia eta hori dena, Pampak. Ikusgarria. Baina Afrika da bertze mundu bat. Guztiz ezberdina honekin, konparatuz. Dena, herri guzia pastan zinenan, karreterari gabe dena lokatza, dena lurra, dena airean, dena saltzen, erosten, dena jende guzia kanpoan, gara dute txek, bueno, gutxi. Eta egon nintzenan ere oianean Ekuadorren, Amazonian, eta baina herriak nahiko kaskarra dira, baina Afrika da bertze gauza bat. Beste mundu bat. Bertze mundu bat. Eta segitzen du igual, nik ikusten ditu dokumentalak, eta ez naiz egon nazio haunitzetan, berdin, Kenian bezala edo hola. Marrokos ja da bertze gauza bat. Ezin da konparatu. Baina bertze Afrika guzia, bai, eta gustora gain nintzen Sudafrikarat eta bai. Aipatu iazu ezagutzeko herrialde bat, orain buruan duzula Bolivia. Beste norabait ere joatea gustatuko litzaizuke? Beste herrialderen batera buruan duzuna. Bai, badut posibilidadea, eske lagun baten bidez, ganbairu Bolivia, orai lagun hori dago Perun. Eta Peru ere omen da oso polita. Badira gero herri batzuk ez diatela, ez dakit oso polita komen dira, baina Kolombia eta horiek ez naute, ez dakit, bakoitza badu bere maniak, baina Bolivia altiplanoa bizi dira 3.000 metro edo 4.000 metro, ez da zuaitz bat ere, den. Eta orai omen da bideskalen zen, uri hasten zenean, adioz, ja handik etzinen ateatzen, aldera lokatza, autoa etzen gaten. Eta, bueno, egun gutzian arrotze frituak eta jaten, eta ez dute bertze gauzi. Eta ez dute kolesterolik, Ez dute kolesterolik, oseak, nik gustora zautuko nuke hoi. Europan, bueno, ez naute adibidez iparraldera, ez? Norvegiara edo ezaki zer. Eske, Patagonia ikusi ondoren ja, zer dira, hemengo fiordoak eta ezaki zer. Ez naute sobera, eta gero, egon naiz bizpairu aldiz Alemanian, baino, hori dela 2 urte egon ginen alabekin, gau honetan Alemanian, Polonian egon ginen aski polita. Baino Alemanian, izateko izakera, jendeain konportamentua edo izateko modua. Hotza.
Erran nuen ez naiz sekulan etorreko Alemaniara. Egia, Barkatu norbaitek entzuten badu, baina ni behintzat ez naiz, eta gero egon nintzen hori dela urte batzuk, Estadu Espainiako gobernuak hartu zituen 10 zuzendari, gateko Alemaniarat ikusteko nola funtzionatzen zuten hango abesbatzek. Orduan ganginen, 6-7 ganginen, egon ginen 10 egun. Eta genuen gure furgoneta bat, eramaten gituzten, gaur lo egin hemen, bertze egun, ibili ginen 3.000 edo 4.000 kilometro, koro desberdinak. Jendea, Ez zitzaizun gustatu. Deus. Osangi. Eta gero, iduridu jendea dagoela asa. Bremenen egon ginen, gaten zinen gu, bi alauak emazeta lauak, hiribarnatik normal, eta karo, bizikleta handik doa, ez? Nahi gabe sartzen ginen igual bere tokian. Eta ez gazteak, ez Andre, baino adineko Andrea. Erran ordez, ez zuek, barkatu joan, uiuk, dena uiuka. Hau, ze jendea, zu. Eta nik horregatik, Europan, Rusia ere erraten, eta Rusia da, ez? Badakizu zer daukat gogoan ezagutzeko egunero eta gehiago? Gure ingurua. Hoi dut. Adibidez Galizia, enamoratu nago Galiziakin. Espero dut udauntan, 14 urtego naiz Galizian egaten udan. Igual Kantabria eta hori, baino ezautzea eta azteko Nafarroa. Oaindi badira toki Askotan urrutira bioten gara, oaindi badira toki haunitz ezautzen dituanak, Adibidez, barkatu, baino orai dela gutxi egon nintzen, nazedeo de gure derran. Zora, gero, hor, arrioi de, nola da, hemengo zalea, hor dago, arri bat eta jola prezipizio barnean. Bueno, eta daude, bueno, gero basoak eta dena, Nafarroa, osea, ari naiz gehiago hemengo gauzak, bai, egitan. Eta alde batetik horregatik, aeroportotara ez gatagatik, egia. Osongi, hemen ere disfrutatu daitekelako hegazkinik hartu gabe. Osongi, beste alde batetik, hemen etxean zer gustoko duzu, mendia ala hondartza? Mendia. Mendia, nahiago duzu. Bai, honbe, hondartza eta hoia kantilatuak eta horrela Galizian dira, paisajeak badira izugarri, baino neri mendi bat. Berdin zait 700 metrokoa, edo gauza da altura batean egotea. Ze gauzak ikusten diren hemendik. Hoi ez dakit nork erraten zuen mendizale famatu batek, bai. Erraten zuen, bueno, disfrutatzen da zuek uste duzu, disfrutatzen dela 7.000 metroko mendi batean. Baina nik disfrutatzen dut 1.000 metroko mendi batean disfrutatzen dut berdin, Da gauza, aire hartzea eta ikustea eta hoi, bai, mendia. Iria ala herria, nahiago duzu. Igual astokeri bat errain dut, baina ni irizalea naiz, Zakit, dituzu gauza. Oiturak edo, ez? Bai, karo, eske, herri batean, koinean gelditzen zara, eta igual, bai, irizalea, bai. Mitozalea zara? Bueno, superstiziosoa bai. Bai. Hortan bai, bueno. Ez dakizu Garramurtiko naizelako edo hola naizelako. Baina mitutan ez dut sinesten. Baina superstiziosoa bai. Edo zein gauza edo igual erratea, bueno, hoi ez dut, ez da, eta holakoa ditut pilo bat, baina bat erranen dizut. Igual gaten naizela ensaiatzera edo ez dakizer, edo emazte edo labi, bueno, musu. Eta ez zait brometan ere, bueno, igual da azkeneko musua. Ostra, azkeneko musua den, ez dut, igual akzidente bat badudan edo ez dakizer edo zango zara gaten aizelai, ez diot erranen ere. Bai, superstiziosoa bai, pixka bat bai, baina mito ez. Sinesten dut ikusten ditudan gauzak eta ikusten ditudanak erdiaren erdia.
Oso ongi. Bizitokiak bizipoza ematen dizu? Zure kasuan Iruñak? Bai, ni Iruñan gustora bizi naiz. Oso. Eta begira, bizi naiz San Jorgen, Eta, nola bizi zara San Jorgen? San Jorgen bizi naiz primera. Eta gustora. Gustora. Nik erraten diot begira. Ni San Jorgen, 40 urte horrela. Bai, 40 urte, ikastola etorri nintzelaik, bai. Utzi ditut autoak han azten zaidalako, batzutan igual atea edekia. Beste batzutan kristala jautxia. Oraindik ez dit inork auto aukitu. Beste batzuk igual bakoitzak kontatuko ditu istorioak berak gertatzen zaion bezala. Nik behintzat alde hortatik. Eta gero ditu nire lagunak, dago aski ongi komunikatua, nik Iruñan ez dut autoa hartzen, egiten dute edo Oinez, edo Bilabesaz. Eta San Jorgetik pasatzen dira, 4 edo 5 Bilabesa. Osea, gustora, bai, ni Iruñan gustora nago, oso. Oso ongi. Lasai eta ongi egoteko leku sekreturen bat baduzu? Edo lekuak, ez dakit. Lekua edo? Ni batzutan igual erdi brometan, brometan edo niri bakardadea ez dut problemarik. Bakarri bizitzea, dut emazteatu dit alabak, dena, eta uste dut soziala naizela, baina bakartasuna edo bakardadea etzaita jola, Eta batzutan erdi brometan edo, ni gelditzen mana izan alarguna gelditzen man nintzen horrela. Igual sartuko nintzen kartujo. Eta espertzen, ez bakarrik. Kartujo bat ez dutela hitz egiten, bat dute bakoitza bere eto. Eta, bertze aldetik, izatekotan igual, edolako toki berezi bat baino lasai egoteko. Osea, baino bertze toki bat, ez? Etxean lasai egoten zara. Bai. Badu, nire lana, musika, eta dena, nire DVDak. Entretenitzeko modua, ez? Bai. Oso, irakurtzeko liburu bat, zein? Nik irakurtzen dut, badut ere bizio bat irakurtzea. Irakurtzen dut latira, baina, orai irakurri dut, 3. aldiz El Quijote, baina da betiko topikoa, ez? Baina, liburu adibidez irakurri nuen, liburu horrek utzi ninduen, eta berriro, alba dut irakurri behar dut berriro, Padre Gumersindo Destellak idatzi duen, egon zen 3 urte presoa konfesatzen hil baino lehen, Zaragozan. Pastu ziren 2000 eta piko bere, kontatzen dituen historiak. Da, azkeneko konfesioa, edo meza, fusilatu baino lehen. Irakurtzenen, 15 minuto baino gehiago imposible. Jarritzen den bolo bat hemen, sabelan, eta hoi da liburu bat horrek utzi nau. Gogorra. Eta, karo, bera zen frailea, ogi puska bat, kontatzen du berak egitzuen diarioa. Eta da diarioi, azkenean lortu dute. Lehen aterazuen argitaratu zuen HBek, ez daki nola jakin zuten argitan, baino zeuen konpletoraia, egin dute oso-osoa berak idatzi zuen bezala, bere oharrak bazituen bere gauzak. Eta ze eszenak eta ze terri. Eta gero ere, ari naiz, liburu haunitz. Ari naiz irakurtzen, bukatu dut orai, 2. aldia da, Las Venas Abiertas de Sudamérica, de América del Sur, de Galian. Hoi ere, baina edozein, berdin zait, gustatzen zait, hauniz nire historia. Historia, ipuia, poesia ere gustatzen zait haunitz, denak. Baina nik igual, azkeneko boladontan, geldituko nintzen Gumersindoren liburu horrek. Terrible, da terrible. Zinemara joatea gustatzen zaizu, filmeren bat gustatzen zait,
Zinea bai, ni ditut DVD haunitz eta haunitz pelikulak, eta gainera gustatzen zait ikustea bersio originalean, subtitulokin. Bai. Eta ez naiz haunitz gaten, da alferkeria batzuta. Hombre, berri bat ekartzen dutela eta gaten naiz gainitzen gehiago. Baina, erraten du total, hemendik urte baten buruan ikusiko dut, ez naiz gainitzen gehiago. Baina ez du denbori egin. Baina bai, zine, pelikula gustatzen zait, haunitz. Filmeren bat baduzu hola gustokoa? Gustokoa, gustokoak haunitz. Askotan zaila da, aukeratzen. Txarlotena denak, Gero, begiratu, ikusi ditut, ezakitzen bat aldiz. El Padrino, Padrino. Gero, Tasio ere, hemengo pelikula batzuk. Gero, Bienvenido Mr. Marshall, eta, Denetari pixka. Denetai. Nere idea da, egunero, eta nik gaztei ere erraten diet, egunero pelikula bat ikustea, pelikula ona, ikustea, da liburu bat irakurtzea bezala igual, Niretzat da, haina beresgarria da, pelikula on bat ikustea. Pelikula onak eta berdin zait, ez du erran nahi denak dramak izan behar dutela, ez denetaik eta humorezkoak, edo deneta, baino beti mensajea balima dute. Laupitokeria balima dira, hoi denbora pasatzeko gai, baino nik erraten dut, pelikula bat ikustea da, liburu bat irakurri bezala, igual. Eta nik hauniz gustatzen zai bai. Osongi, bukatzen hasteko, nola ikusten duzu euskararen evoluzioa? Baina zu ikastola batean langilea izan eta gero. Hombre, badakit badela jendea, erraten duela oraindik lan haunitz egin behar dela, baina nik uste dut, nik beti erraten dut, txiko, aurrera goazela. Nik bilabesan ikusten dut euskaraz hitz egiten. Eta oinez gaten naiz haunitz Iruñatik barna, eta ikusten du jendea euskaraz hitz egiten. Eta ez dakit, nik pentsatzen dut, eta orai ere, kanpaina unekin dena euskaraz egitean, nik pentsatzen irratietan, dena euskaraz tarderaz, eta dena, gero telebizioneak, aurrera goazela, egiten aldirela gauza gehiago, dudik gabe, baino, nik kontent nago, pentsatzen dute, nik beti erraten dut, eske egiten aldira gauza gehiago, denetan egiten alda gauza gehiago, baino ez naiz kejatzen ez dakit. Aurrera pausa asko eman dira, ez? Hori da, eman direla, eta orai ere gobernunek eman ditu ere pauso gehiago matan aldituela, bien, eta eta institutuko dugu gehiago egitea. Baina aurrera, atzera deslogo, ni hor ez da pentsatu ere. Aurrera goazela dudik gabe. Eta nik uste du ez du bidea edo etorkizun hau ez dela galduko, hau aurrera doa, eta hau hor dugu betirako. Osan, etorkizunari begira, nola imaginatzen duzu mundua hemendik 50 urtera? Edo nola gustatuko litzaizuke izatea? Begira, ni oso optimista naiz, baina alde hortatik oso pesimista naiz. Oso pesimista. Batzutan, momentu txarra pasatzen ditut ikusten dudala, begirazezu, erabaki duia telediarioak ez ikustea. Ikusita nola dagoen mundua, ez? Eske, gero, kapitalismo honekin nora iritsi garen, eta nola dauden, eta medioak, prensa nola dago, usteldua, dena dago ekonomiaren inguruan, dena dago. Ni pesimista nago. Bizitzen garen erritmo honekin, ez? Oso pesimista, nik uste du desberdintasunak aldi egunero eta handiagoa direla. Zu ez gaztea, zu aurra bat zara, eta ez dizu desanimatu nahi, baina guk pastu ditugun temporada ez dakizuak ikusiko dituzuen, Ez dakit, zoritxarrez, ez dakit. Que igual erraten duten, es que vivíamos mejor que lo que podíamos, no, ez. Eta nola diren aberatsak aldio egunero eta aberatsagoak, eta pobreago.
gero zer ari da gertatzen hor Afrikan, Sirian, eta dena, Ego Amerika, nik Ego Amerika segitzen dut, haunitze bez Venezuelako mugimenduak, Ekuador, Argentina ere begira orai, eta ikusiko dugu noiz arte aguantatzen, Bolivia bera, ikusiko dugu noiz arte aguantatzen, nik etorkizuna hortan, bakarrik hortan, ez nago batere optimista. Ez. Bukatzen hasteko, aipatu diguzu lehenago, hiria gustoko duzula, hirietako eta herrietako harreman horiek nola ikusten dituzu? Edo ze hausnarketa egiten duzu gizakiok hirietan eta herrietan harremantzeko dugun moduei buruz? Badago aldea, ez? Elkartzeko hiriak eta herriak. Bai, edo hirietan eta herrietan lantzen diren harremanen inguruan. Ze hausnarketa egiten duzu? Bueno, nik ikusten dut aberatsagoa hiria. Herria, begira hor Euskal Telebistarek ematen duena, ez da Zugarramurdiko kasua, kasu. Baina herri txiki infernu handi. Batzutan eta ez dakit ja adina dugunok eta pixka bat begirakada edo ez dakit zabalagoa dugunez herrien egiten diren problemilak eta hortik ja pasatzen dugu hortek, ez? Hirian ere igual gertatzen da, berdintzu, baino baduzu zabaltasunagoa. Herrietan da dena pixka bat estuagoa da dena, edo zein gauzengatik eta egiten alduzu problemak, edo ezak, ni alde hortatik erresago ikusten dut hiria. Herria... Horregatik erran izun lehen, igual astokari bat erraten dudala, baina behar bada naizela, eta norbaite pentsatuko du, zer du Zugarramurdi, ez, Zugarramurdikin nago, bueno, eta hor segitzen dut lanak eta lanak egiten, ez dut utzi. Baina hemen duzu bertze zabaltasuna, eta ateatzen zara, eta jazta, eta ezakit. Bukatzeko, Fermin, zoriontsu izateko errezeta bat, zein da? Zuri balia izan dizuna? Zoriontsua egiten dituzun gauzak gogoakin egitea. Edo zein gauza. Gogoakin egitea. Eta orduan bai gaten bazara jostatzera, gaten bazara lanera, gaten bazara edo zein tokira, gaten bazara telebizionera, elkarrizketa bat egitera. Dena gogoakin egitea. Niretzat bizitzan zoriontsua izateko da ilusionea izatea. Ilusionea. Edo zein, baina ilusionek. Nik ikusten ditu jende honiz ez duela ilusionik. Oie, joia. Ilusionea, eta nik horregatik lehen erran dizut. Ilusionea galtzen du denen, adios. Ja, geldituko naiz, mutil zarra, adios. Ilusiona, zerbait egunero, baina jeiki egunero ilusionekin. Baina egunero. Ez, noizean behin bai, ez, egunero. Ja, bakarrik goizean argia ikuste, horregatik niri emazteak galdetzen dit, ze eguraldia egiten dut? Aski ona, seguru. Euria egiten badu ona da, elurra egiten badu ona da, beroa egiten badu, beti ona. Pom. Eta hola bizi behar da, ilusionekin, eta jazta. Osongi, Fermin, mila esker, plazer bat, eta gonbidatuta zaude Xalban nahi duzunean parte. Mila esker zuen. Mila esker. Eta urte berrion. Osongi, berdin. Arrosadia Iruñako auzo bat da, gaztelaniaz La Milagrosa, auzoa hiriaren hegoaldean dago. Nafarroko Unibertsitate Publikoa bertan kokatua dago, bai eta Osasuna futbol taldearen Sadar estadioa ere. Azken urteetan, Iruñako udalak auzoko kaleak eta berdeguneak berritzen hasi da. Horrez gain, Manuel de Falla kaletik gertu igogailu bat eraiki da, irisgarritasuna hobetzeko asmoarekin.
elkartean funtzio eta lan betetzen dugunok da auzoan erakustea zer egiten den beste eragileek lana. Orduan, alde horretatik komunikazioan gaude guztiekin, eragile guztiekin, eta haien lana bultzatzea eta lagundu. Jendearen aldetik eta komisioen banatuta auzoan laguntzeko badugu ezberdinak. Izan dugu, orain dugu igual gutxiago, baina 15 pertsona inguru egiten dugu lan. Batzar moduan lan egiten dugu eta komisioa orain bertan badaude albistari bat, auzoko albistari bat ateratzeko, berria. Beste komisioan dugu jende asko lan egiten diagnostiko parte hartzaile bat egiten, badaramate 2 urte eta erdi, eta espero dugu aurten emaitzak ateratzea. Eta, auzo egunean lan egin, antolatu eta ahal dugun guztietan parte hartu. Auzotarrek egiten duten lan edo ez elkartean, lehen esan dudan moduan, 15 pertsona gaude iraunkor lan egiten, baina egiten dugunean gauzak, jende guztia laguntzen digu, horregatik ezin dugu kexa bat izan. Beti espero dugu gehiago, hori baino gehiago, baina nahiko jende dezente laguntzen digu. Elkartea antolatzean, elkartea, gu gehiago deitzen dugu batzarra, herri batzarra. Diruaren aldetik ez zuen kosturik, eta dena egiten genuen beste eragileen laguntzarekin. Estatutuak ez ditugu, idatzitak, baina beti dira batzarraren kontua. Eta hasiera batean pentsatu genuen batzar bat irekia auzotarren eta merkatarien elkartzeko. Bazegoen auzoan sortu zen iskanbila batzuk, auzotarrek batzuk salatu zuten zegoela segurtasunik, eta gero komunikabide batzuk sartu ziren hor ala morraia, eta ematen zuen arrosadia zela Afganistan. Eta gure nahia zen gehiago hori, aldatu irudi hori, eman zuten irudia, eta esatea eta demostratzea auzo on bat dela bizitzeko, bai dagoela arazori, baina leku guztietan bezala, gauza da konpontzea. Eta gero, auzoan badago nahiko kopuru etorkinak. Hori suertatzen da ere bai, iskanbilak. Baina, guk horretan ari gara eta aniztasunaren alde egiten ari gara tinko. Lehenengo hasi ginen auzoko eguna antolatzen Horrezkoiako koordinadora kulturalarekin batera. Gero antolatu dugu hemen atzean ikusten den bezala margoketak auzoan, apaintzeko pizko bat, alaitasuna bat emateko. Bai, etortzen diren beste eragileekin lan egin dugu, adibidez Iruña nola, aurten ere egin da artisten auzoa eta gure parte jarri dugu hor. Eta gure lehenengo lana izan zen lokala batzuk aurkitzea edo lortzea udalaren partetik. Azkenean lortu genuen hemen gauden lokal hau, orain konpontzen ari dira, nahiz eta bi urte eta piko pasa,
ibili gara dugun moduan, baina orain ja konpondu dute erdia eta hasiko gara hobetzen. Beste ekitaldi batzu da albiste bat atera behar nahi dugula orain, non jakingo den zer egiten den auzoan. Beste ez guk hainbeste egitea, baizik eta eragilek zer egiten duten. Eta hor badago nabarmena zenbat ekitaldi egiten diren auzoan. Hori ere egiten ari gara orain, ateratzen dugu hilabetero horri bat, non jartzen dugu ekitaldi guztia. Gure arazoa handiena da jendearekin harremanak izan edo informazioa transmititu. Eta horregatik aurten jarriko dugu indar guztia albistean. Xabier, eta hori non ikusi daiteke? Albiste hori aterako dugu paperean, baina baita ere digitalean. Hori izango da Facebook eta sare guztiak, eta gero jarriko dugu dendetan hartzeko lehenengo ideia da 3 hilabetero, baina jendea jakiteko zer egiten den auzoan eta nola egiten den parte hartzeko gehien bat. Arrosadia bizirik ekonomikoki nahiz eta beharra txikia izan, lehenengo urtean egin genuen zazki erraldoi bat Egurberritan, non denda bakoitza jartzen zuen opari bat, eta azkenean atera ziren 60 piko produktu sarian. Horrek suposatu zuen diru sarrera bat, nahiko ongi egiteko eta horrekin albistea pentsatzen dugu hastea. Eta gero kamiseta, txapak eta osoko egunean jartzen da barra txiki bat, eta horrekin aurrera joaten gara. Nahiz eta esan dudana, beharrak gutxi dira. Gehien bat, beste eragileek laguntzen digute gauzak egiteko, dugu zer horrendo behar, eta Arrosadia biziri, esan dudan bezala, sortu zen batzarra moduan. Hasiera batean, iskanbila guzti horiekin, 30-35 pertsona aritzen ginen. Gero, denborarekin hori jaitsi egin da, orain 15 normalki gara biltzen garenak. Biltzen gara 15ero, orduan lan majo da, ez da hilabeteko behin bat edo 4 aldi ez urtean, ez? Orduan hori jaitsi egin da, baina esan dudan bezala jendea gero laguntzen digu. Baina elkartearen fuerte hori 15 pertsona. Aldaketa izan da hori. Hasiera batean jendea apuntatzen da, baina gero lanarekin, badugu beste lanak ere bai, lana, etxea, dena zein behar dugu. Hori izan da aldaketa. Hasiera batean ere bai, jendearen aldetik edo adinaren aldetik jendea helduago zen, eta orduan kopurua, jende gaztearen kopurua gutxiago. Gero denborarekin geratu dira gazteak, claro. Eta gazteien artean gehien emakumeak ere bai. Eta Arrosadia biziriken emakumeak gehiena dira, nagusi. Eta gazteak ere. Arrosadiako batzarra duguna da eragile guztiekin eta gastronomiko elkartekin, jende guztiarekin oso harremanan onak eta estuak. Normalki dena egiten dugu batera eta alde horretatik ez dago ez da arazorik bat.
Orain dugun gabezi nagusia da urrunago hiltzeko da jendearen falta. Jendea gehiago egongo baginateke, gure lanak asko handiago eta izango laike. Baina, bueno, pentsatzen dugu hori poliki behar dela, jendea konfiantza hartu behar du batzarran, eta jakin dezan gu gaude laguntzeko prest edozein momentuan. Arrosadia biziri partetik auzoari aportatu dugunak edo eman diogun da lasaitasun bat, erakutsi dugu aniztasuna posible dela, iskanbilari gabe, arazo batzu bai, baina iskanbilari gabe posible dela. Eta nik uste dut auzoak ikusi duela, ez dago iskanbilari, gaueko iskanbila hori leku guztietan daude eta denaren aldetik. Eta gero eman dioguna da, erakutsi dugu auzoan egiten den lana. Erakutsi dugu, demostratu egin dugu, auzoko eragile lan egiten dutela auzaren aldetik. Ez bakarri bere barrutik, baizik eta auzaren aldetik. Arrosadia edo Milagrosa edo Motxuelo edo Santa Maria la Real. Hainbeste izenak erabilita leku berbera deitzeko, zaila da hartu zein den lehena, bigarrena. Lehenengo hasieran hemen ziren 8 bideak, bakarrik ziren bide batzuk eta etxe batzuk desperdigaturik hortikan, eta ziren 8 bideak. Gero hor bazegoen taberna bat, eta bizi zen edo, historia nahiko nazia da. Eta Motxuelo zela bandolero bat edo lako zerbait, baina, impuestoak kobratzeko, ez bandolero pobrei emateko. Gero, gerra ostoian edo hortikan hasi ziren erainkuntzak egiten, baizik eta hasi zen herriko jendea Iruñera bizitzera, eta auzo nagusia hartu zuela denbora horretan. Hasi ziren Los Paules, Eliza, konbentua edo eskola eraikitzen, eta hor jarri zuten eliza bat, La Milagrosa duela, la Virgen de la Milagrosa. Orduan, udalean bazegoen udala frankista. Eta haiek esaten zuten, auzokide batzuk eskatu zuten izen aldatzea, eta normalki denominatzen zen El Motxuelo. Baizik eta oso irangarri zela. Eta hartu zuten erabakia, inori konsultatu gabe, eta jarri zuten La Milagrosa. Nahiz eta toponimiaren aldetik Arrosadia da. Hau da, hemen Fuerte el Príncipe eta Santa Maria Real bi baluarte ziren, eta horien pean daude. Baina leku bat zen oso kriston ura zegoen, eta arrosadi bat. Orduan, toponimoki Arrosadia ditu behar zen. Baina, horien aldetik badaude gora berak, eta gero jendearen nahia edo oso asko lan egin behar da, eta, Milagrosa izena bai dela gauza bat inposaturik. Garai horietan, eraikuntzak egin ziren ahal den moduan. Bakoitza zuen bere lurzorua, eta betetzen zuen, eta orduan ez zuten uzten apenas kaleak,
espaloiak oso estua dira, baizik eta aprobatzen zen dena eraikitzeko. Frankismo garaian gainera ez zuten arrazori bat hori egiteko. Orduan oso kaotikoa da gauza, belardi falta, parkeen falta, eta orain, momentuan, irekitzerakoan, bazterretan, irekiri egin dira atzean dugun parkea, Ilargenea, eta ireki dira leku argi bat, baina oso gutxi. Aktuazioa izan behar leke asko oso handiago. Arrosadiako festak ekainaren lehen igandean dira. Eta normalki dira ostirala, larunbata eta igandea. Hor badago festa batzorde bat, prestatzen duela ekitaldi guztiak, eta festak polita dira, jendearen harremana bultzatzeko. Naiz eta lehen, hasieratik Milagrosaren izenarekin hurbilduta edo eskusarekin, aitzakerekin, ospatzen ziren urriaren 12, La Milagrosaren egunean eta Espainiaren egunean. Orduan, hori aldatu zen orain dela 15 urte eta ospatzen dira hori ekainean. Eguraldiari buruz irabazi dugu igual beroa, baina ura jarraitzen dugu izaten. Lehen esan dudan moduan, auzoaren sorreran gehien ziren herriko jendea etortzen zela Iruñera lan egitera eta bizitzera. Hori denbora auzoa ez da hunditu, ez da eraikinik egin apenas, eta hori suposatu du jendearen zahartzea, zahar asko daude. Baina gero beste aldetikan, eta krisiarekin gehiago, etxeak ez dira oso onak eta zaharra dira, eta etorkin asko hartu du alokairuan edo erosi du. Hori suposatu du nahiko kopuru handia dugula Arrosadian etorkinari buruz. Ia iristen da ehuntik 20 markatu. Eta hori lehen esan dudan bezala ere bai, iskandillak eta baina, nik uste du hor lanean ari garela eta gero hori ere bai ekonomikoki gertatu da jendea ekonomikoki ez du hainbeste dirurik. Orduan, kaleak, dendak, dena itxi egin da. Hor badago beste faktore batzuk, hipermerkatuak eta bar. Eta azken garaian da Iruñaren erdian iaia gaude, eta asko eraiki da Iruñaren bazterretan. Eta orain egiten ari diren eraikuntzak oso garestia dira eta ez dut esango lujuzkoa, baina maila altua. Orduan orain Plan Sur edo Arrosadia berria ditu dezakegu, hor eskatzen ari gara eraikuntza publikoa, etxebizitza publikoa eta gazteentzako, baizik eta azken urte hauetan gazte gehienak joan egin behar dira, Errotxapeara, Sarrigunerera, Gustintxurira, eta hemen ez zegoen eraikuntza publika
eta babestu da, eta dena garestia da hientzako. Auzoko bizimodua apenas aldatu egin da. Egiten den bizia ez da asko kalekoa, inoiz ez da izan. Lehenengo urteetan bai, esplosio demografikoan bai, baina gero beti izan da oso lasai bat, oso lasaia. Eta gero bai dagoela olentxero, jaiak, euskararen eguna, inauteriak eta hori jendea parte hartzen du, baina hori hain jende gaztea izanen, hori jitsi egin da pixka bat parte hartzea. Eta gero dendaren aldetik, hipermerkatuak kriston mina egin du, UPNren politika oso mingarri izan da usarentzako. Badaude kaleak ez dagoela hasta denda bat, baina kale asko. Eta dagona da justo samar. Ez da bakarrik limitatzen da janari pizko bat, baina adibidez altzariak, ropa erosteko apenas ez dago. Hori ekarri dugu ere, bajera guzti horiek utzik izanen, nagusiek egin dute alokairu. Eta famatuak izan direna gazteen lokalak, ez? Kriston arazoak izan ditugu, izaten ari gara, gutxiago ematen du udalak. Por fin sartu da, jarri du norma batzuk, eta ematen du hobeki dijoala. Baina nahiz eta orain dela hilabete bat edo bi, bazegoen izun gehiago eta salaketa gehiago. Baina uste dut oso leku konkretuan daudela. Ez da orain dela 2 urte edo 3 bezala izan zela izugarria. Arrosadian, aztarna historikoaren aldetik, ez da hainbeste igual ikusteko. Dagoela, esan dudan bezala, Fuerte del Príncipe eta Fuerte de Santa María la Real. Direla, baluerte bat bezala. Orduan, hori desegin zen dena, baina, auzoko goiko aldean, nabaritzen da alturaren desberdintasuna. Eta hortzen zegoen kokaturi. Baina, esan dudan bezala, dena aprobetxatu zen irekitzeko, eta ez dute utzi. Nahiz eta aztarnak ez izan hain garrantzitsuak igual, ez dira hain historikoak. Baina dira dagona. Arrosadian azken urtetan gutxi, azken 9 urtetan edo 8 urtetan eraiki den etxeak nahiko maila onakoak, garestiak ere, Iruñeko hurbiltasunarekin garestitzen du dena. Hori, nahiko garestia dira, baina auzoan bertan ez da asko eraiki, eta ez dago lekuri, beteta zegoen. Orain dagona egiteko da Arrosadia berria esan dezakegu, eta dira bazterra da unibertsitatearen aldetik. Suposatzen du nik hori Arrosadia bezala ez da hartuko edo bestela izango da auzo bat. Orain badugu 25.000 biztanleak, ez daki horiekin hiri bat izango gara, ez bakarrik auzo bat. Arrosadian hizkuntza badaude. Badaude gaztelera, euskara, ingelesa ez, baizik eta ez dago oraindik
British, errumaniarra, Afrikako, hor ingelesak badaude, baina gehien da gaztelania. Euskaraz, nahiz eta ikastola bat izan, publikoa, eta orain aurten hasi da haurreskola euskaraz, lehen aldiz. Eta entzuten da, euskara entzuten da, baina joan behar zara igual leku konkretu batzuk. Eta gero entzuten da atentzioa jartzen baldin baduzu. Ez da nabarmena tabernetan edo denetan entzutea euskara. Baina, euskararen eguna, hori ateratzen direlaean aurrak eskolatik entzuten da. Bazegoen euskaltegi bat ere, Arrosadia, baina jendearen falta itxi zen. Baina, euskara nik uste dut maila badago. Eta egiten diren ekitaldi guztietan beti erabiltzen da euskara eta gaztelania. Eta alde horretatik kalean ikusten dena nik uste dut euskara errepresentatuta dagoela. Ekitaldi asko ugari dago eta arrakastatsuenak seguruena olentxeroa da. Biltzen du jende pilo bat, betidanik, eta jarraitzen du, nahiz eta urte batzuk izan dugu kriston trabak egiteko, poliziaren segida eta dena, baina jarraitzen du izaten oso arrakastatsua. Eta festak ere bai badaude ekimen batzuk, adibidez kaldereteak edo gaueko kontzertuak eta hori oso arrakastatsua dira. Eren parte nabarmenak apenas dauka oso nabarmenak. Badaude puntu batzuk, daudela kale batzuk poteozkoa direla, kale bat, ez dago besterik. Eta gero badago Ilargienea parkea polita dela, baina gero auzoa bezala dena etxeak eta kaleak eta espaioi txikiak, oso estuak, ez da oso bizi garenok ikusten dugu ongi beti ikusi dugulako horrela. Baina leku, afaltzera joan, taberna ezagun batzutara, Iruñan ezagunak gainera, eta pote batzuk. Gero Peña San Fermin dago, eta hor bizita daiteke, eta asko animatzen du Peña auzoa, egiten du kriston ekitaldi, eta gehiegi askorik ez. Arrosadiako egitura urbanistikoa oso desberdina da, baina ona ez da bat. Badugu 3 edo 4 alde nabarmenak edo bereziak, adibidez Milagrosa, Paules petik hori kriston etxea daude, altuak, kalea txikiak, espaloiak estuak. Gero osoko beko partea irekiagoa da, nahiz eta eraikuntzak ere altua dira, badaude Casa Caja de Ahorros deitzen dena, eta hori bai merkea dira, eta zaharrak eta egia esan txarrak. Gero badugu Goroabe kaletik ondokoak, hor ere bai oso kale estuak, eraikuntza ez dira altuak, baina dena irakuntza dira.
Eta gero dago Santa Maria la Real, hor etxe altua dira, baina kaleak handiagoa dira, espaloiak ere bai, eta gero badago espazio irekiak nahiko ongi dago Santa Maria la Real. Nahiz eta etxeak oso altuak izan, ongi bizitzeko. Eta, badago denetari, baina ona, igual Santa Maria la Real posible da esatea, baina denak aldapa dira ere, bai, jende zaharrentzako oso gaizki. Eta egin den azken urteetan lana igogailua paratzeko eta hori, poliki betetzen ari da osoa, eta gero badaude bi igogailu publikoak, Isaac Albenizen eta Iturramara joateko, eta hori asko hobetu du. Auzoaren azpiegituraren aldetik badugu denetaz, badugu ikastola publikoa, badugu haurretxea publika eta euskaraz, gero badago beste ikastola bat hori da alemaniaraz eta gazteleraz. Eta hori hezkuntzari dagokio. Badago osasun zentro bat, baina auzoa badago banatuta bi zentrutan. Beste bat bi osasun zentrotan banatuta dago, bata da hemen behan eta bestea da Agoizkalean. Gero badago oso unitate bat, eta orain badugu jendearen beharretara asetzeko hemen dugun zentroa. Guk erabiltzen ari garena, gu eta eragile asko auzoan. Nahiz eta egoera txarran egon, azken 4 hilabetean hartu dute fundamentozko lanak eta uste dut hurrengo hilabeterako izango dugula prest. Gero publikoak unibertsitatea dugu ondoan, baina nik uste dut. Eta gero badago bi igerileku, bata publikoa eta bestea pribatua. Oberena pribatua eta Larrabide publikoa. Kulturaren aldetik badugu liburutegia Isaac Albeniz kalean, oso liburutegia txikia, ordutegi oso txarrarekin, murriztua. Orain ematen du hasi direla denbora gehiago, baina asko oso betzeko. Lekua oso zaila da iristeko, aldapa fuerte batean dago. Eta lekua txikia da ere bai. Eta gero, parte hartzeari buruz ere bai, Zibibos bat dago, oso txikia. Badago Jose Bila eskoletan beko aldean. Oso txikia eta orain arte traba asko zuen erabiltzeko. Orain udala berriarekin asko ireki da, erabil dezakegu zailtasunik gabe eta alde horretatik ongi. Orain aldetik ere igerilekuak, baina badago polideportibo poliklidogi bat, Arrosadia, baina oso erabili gutxi dauka osoan, eta Iruña osoan gutxi daude eta badago kriston kirolariak eta dena kopatuta dago. Oso zaila da, inkluso festetan erabiltzeko zailtasuna dugu. Arrosadian behar nagusia duguna izan da igual inbertsio gehiago
elkar bizitzan. Plan bat, ongi egoteko etorkinak eta guk ikasteko hemengoak ere bai, denok ikasi behar dugu. Eta orain badago Johar elkartea kriston lana egiten ari dela, baina orain arte izan dela dirurik gabe, dena bolondrez, eta hori horrela oso zaila da. Lortu dute Nafarroako gobernutik subentzioa eta egiten ari dira lan on bat. Baina hori da aurraren aldetik. Guk behar dugu ere bai ikasi nola bizi eta nola harremana nola izan. Gero badaude espazio libre egiteko. Hori zaila da, inbertsioa handia da, eta hori suposatzen du etxea bota, ez dago besterik. Orduan oso zaila da eta nik uste dut igual ez dela egingo, baina beharra bai dela. Eta behar gehiago nik uste dut dela elkarbizitza bultzatzea. Badaude espaloi batzuk igual hobetu daitezkela, baina ez da esan beharrezkoa dela eta ezin dela utzi pasa. Dena hobe daiteke, baina auzoaren alde positiboak esango nukenik zaila da, dena positiboa da, leku lasaia da bizitzeko. Eta arazori gabe, bakoitza bere etxea, baina hori parte hartzeari buruz txarra da. Baina lekua bizitzeko ongi dago. Ez dauka, gero hori egiten baldin bazara elkarte asko daude, biltzeko jendearekin, baina gehien bada hori, elkar ezagutzea eta egotea. Baina hori daramagun biziekin zaila da. Beti lanean edo gauza bat egiten, apuntatu alde batean bestean, orduan hori gauzoa galtzen du. Arrosadian udalarekin kriston gora berak izan ditugu betidanik, arazo fuerte eta desegokiak, txarrak. Hori alde batetik, esan nahi dut, orain arte, orain ja ematen du hobetzen ari dela, baina orain arte oso gaizki ibili gara, beti subentzioarekin, beti murrizten, ez ematen, edozein aitzaki atera ez emateko, eta gehien bat dena guk egin dugu. Udalarekin izan dugun harremana gehiago dira, hemen dugun Gaie plaza gu deritzoguna, haiek ez dakit nola deitzen dute, eta hor guk eskatu genuen parke bat egitea eta ez eraiki. Azkenian hor dago eraikia, ez? Falta zaigun auzoan eraikia dira, hor daude. Eta egin digute, hor egon behar zen parkea, egin digute frentean, eta pasatu behar dugu errepide bat, 4 karrilak, eta nahiko azkar ibiltzen direla kotxeak. Eta orduan, hemen izan ziren oso herri baratzak izan ziren, eta jendea mugitu zen horregatik, alde horretatik, eta ez zen ezer lortu. Inoiz ez dugu ezer lortu udalatik. Azken UPNren azken urtean lortu genuen hau, eta Arrosadia bizirik atera ginen publizitateko kanpaina edo kanpaina fuerte batekin,
eta joarren beharrak asetzeko ere bai, baizik eta ez zuten lokalik, eta nik uste dut komisio hori oso lan ona egin zuela, eta lortu genuen hau UPNren eskutik. Baina baldintza oso txarretan eta dena limitatua egin nahi dut hau ez, Orain ja hori irekiagoa da, irabili dezake edonor, normala den bezala, eta orain berriz margotzen ari dira eta ondo apaintzen, eta nik uste dut ongi izango garela. Bueno, hemen gaude Floristan plaza, orain duela izena, gu beti dani plaza gaie deitu dugu. Eta hemen ikus daiteke auzoaren aldaketa. Hemen atzean duguna da nora irikitzen zen 40-50 urtetan, eta nire eskubian nola irikitzen zen orain dela 2 urte. Atzean dugu haurreskola berria, orain euskaraz dela, lehenengo urtetik, eta ikus dezakegu ezkerraldean ere bai igerilekuak, bai pribatua, bai publikoak. Leku berean ikusi dezakegu beste aldean eta orain nire atzean hegoalde ikastola berritu egin zutela orain dela urte batzuk, eta nire ezkerrean auzo etxea. Lehen zela haur eskola bat eta orain auzo etxea bezala erabiltzen dugu. Eta hemen da errepide berria 4 karrilekoa eta oso arriskutsua. Bueno, hemen gaude Gaztanbide kalean, hau da adibide bat nola geratu den komertzio auzoan. Ikusten baldin baduzue dago ez da denda bat irekia, eta kale hau da gehien bat ematen duela gazte lokaletan. Hemen gaude Isaac Albeniz kalean, hemen atzean daukat igogailua, oso ona izan dela auzoarentzako, nahiz eta eskilarak oso fuerteak geratu dira, eta hemen dugu liburutegia, denda handi bat, eroski bat, nahiz eta gutxi egon eroski bai dago. Eroski kaprabo eta hori bai daude. Eta beste aldean, hemen liburutegia txikia eta ikusten baldin baduzue dena aldapa, jendea ibiltzeko, pertsona helduak. Eta beko partea Poteosko kalea, hor ibiltzen da jende asko, peatonala den kale bakarra, hori eskatzen ari gara ere bai. Baina kale bakarra auzo osoan hau da.
Spot Audio. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.